Zulo bat betetzera etorri ginen duela 15 urte. Bidean, gure antzeko asko ezagutu dugu. Beren gorputzak zanpatzen dituzten egiturak irauli nahian dabiltzanak. Etorkizuna aske erabaki nahi dutenak. Eta gure antzera, zuloak estali eta estali ari diren beste asko. 15 urteren ondoren, asko gara eta gehiago izan nahi dugu. Zuk ere, hartu hitza.